Gai estratosferiko bat hartuko dugu izpide datozen minututan eta ez da esagerazioa. Ondo entzun duzu izan ere, espazioarekin lotutako ekimen bat hartuko dugu izpide datozen minututan esan bezala. Bergarako Arantzadi ikastolako ikasleek ekimen oso interesgarri baten parte hartuko dute eta ekimen horri buruzko xehetasun guztiak Bergarako gure berrimaleak Jokin berez hartuak emango dizigu. Jokin, arratsalde on, ongi etorri. Arratsalde on, Txomin. Gai estratosferikoa. Ondo esan dugu. Halaxe da, bai, proiektu oso interesgarri bat azaldu duzun moduan, bi hitzetan azaltzeko, Arantzadiko ikastolako ikasle ezberdinetako maila ezberdinetako ikasliek ikuko daue privilegioa, guregandik 400 kilometrotara bizi dien astronauta batzukin zuzeneko konexio bat itxeko. Hori da labur-labur bi hitzetan azalduta, baina proiektuan buru belarri da bien Arantzadi ikastolako Manu Arregik, munduzko xehetasun guztiak. Mundu mailan dagoen proiektu bat da, ARISS izena dako, eta hor, enbuten daue aukeria irrati afizionauen bitartez, hor goizan dauzen astronautekin berba egiteko. Jente asko ez daki, baina hor gaur egun 200 kilometrotako orbita batean bizi dira 6 astronauta, eta proiektu hau ideia da apur bat neskamutiko gaztei ez dakit, lotura emun eta piti bat ez dakit zela esan, ilusioa sortu zientziarekiko eta proiektu politia da, emuten dagoela aukeria kaleko neskamutikoei, hor goizan dauen astronautekin berbaiteko. Interesgarri xemuten dauz, zuk esan duzu moduan, ikasleendako irandako privilegio bat baita, baina zela bukatu daue Arantzadikoek olako proiektu baten sartuta? Galdera hona, Txomin, kontutan hartu behar da, zelantzarik Donostiako ikastetxen izan, Donostiako Suma Aldapeta ikastetxoak hartu zabela parte igaz proiektu hontan, eta iruditxotan ikusiko dozuen moduan, ikastetxe horretako ikasliek askotariko galderak itxeko aukera eukizabien, zan dugun moduan, zuzenian eta 400 kilometrotara bizidien astronautekin. Orduan txaila oihartu mediatikoa ondixo eukizaben gaixak, eta Arantzadi ikastolako ikasle batek telebistan ikusi ostian bihurtu da posible hau guztixa. Telebista ikusten lasi-lasai eta ikusinean albiste bat Donostiko ikastola batek inzebala ekimen bat astronauta batzukin berba itxeko. Eta aurrengo egunean ikastolara junitzen ean, irakaslia izan otzan, aber ikusi zeban eta baietz. Eta aber guk inalko ginen hori. Eta azkenean bialdu zoztan link batzuk eta zinitzen informazioa bialtzen eta hemen gare. Kontua da galdera batzuk itxia eta galderak hautatu biadia ondiokan, ikasleak inditxue, maila guztietakoak, eta gero beha adibidez, ez dakit, herrixan ekimen desberdinak itxean nahi ditugu. Jokin, eta zeratik Arantzadi ikastolakoak, esan gure dut, zeren araberein jaukeraketa hori? Ikastetxe asko hartzen dabe parte proposamenian, proiektu pedagogiko bat bai aurkeztu dabila Arantzadikuek, baina Arantzadi zeratik bai eta bestiak ez, eurak be ez dakizia saltzen. Eskaera egiten duzu interneten bidez, eta aurkeztu bizu proiektu pedagogiko bat. Asuntua ez talako bakarrik egun bateko aktibidade, hau da eurekin berbain eta ja, baizik eta horre inbiozu proiektu pedagogiko bat, aktibidade askokin, eta hori baloratzen dugu asko izatea aktibidade hori herri mailan, gure kasuan bailara mailan, nahi dutelako azkenean hori bultzada bat ematea neskamutikoei, hori zientziarekiko zaletasuna gogortzeko eta guk ez dakik oso ondo zela lortu ginuan onartzea, bota ginuan gure proiektua, badakigu ikastetxe askok aurkezten dutela urtero proiektua, eta gure kasuan lehenengoan onartuak izan ginen. Eta ikusentzuleo, galdetuko duzu ez da, noiz izango dan zuzeneko konexio hori, ezin dugu data zehatza emun, maiatza ekainien izango dela bai, baina zeratik ezin dugun data zehatza emun, Manuk berak azaldu duzko. Ez da izaten, egun fijo bat oin izaten dutzuela izango da, maiatzaren 4an. Izaten da apur bat euren agendan arabera, baina beti sortu aldia problemak angoixan, eta beti izaten da, abisatzen dutzue seguridadearekin 3 aste lehen hau. Guk kalkulatzen du maiatza ekaina inguruan izan likela. Jokin, udaberri bukaera aldera orduan, konexio berezi hau egiteko data orduan izango da. Zer mailatako ikasliek parte hartuko dugu bertan? Asmoa, Arantzadin asmoa da ikasle maila guztiak hartzia, txikixenetik hasi die, eta ja badia hilabete batzuk unibertsuan eta espazioan inguruko lanketa berezi bat itxen da biztiela, eta ikusiko duzu, irudixetan ikusten duzuen moduan,
espazioekin eta unibertsuekin lotura dukien hainbat gauza dituzte maketak eta askotariko gauzak. Ikasle txikiekin hasi dira, esan dugun moduan, aurre hezkuntzatik hasi, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntzara ere zabalduko da, eta ikasle txikixenekin begoteko aukeria badaukeu, eta ikusiko duzuen moduan, ilusioa eta ikasteko gogoa, barra. Ikasi planeten esenak, zenba planeta daren, haundixek eta txikixak darela, manuk esan zoskun, eta ingo jaula galderak. Badakit galdera bat. Ze galdera indiozu? Aber, ana metxak eukitzen leben. Segatik eurozu jakitxe hori, ba? Ba, igualan ezin dalako kiametxa. Plutonen atzetik iguala asteroidien leku bat, eta hori da gehien guztetak zeba, darenak gertuen eguzkitik bihurtzen dira beste gauza batzuetan. Hortxe jogin ikusi ditugu, gaztetxoen, umetxoen galderak, gaina galdera benetan politak, ez da? Ezberdinak, Hori da, bai. guk kazetarixo bestera batekoak ingo ben, eta seguru bastante aspergarri xabak. Seguro. Bestelako ze galdera prestatzen da baina. Jokin, esan behar da baina, ez dela hau, debago denian, espazioakin jokidun lehenengo hartu emana izango. Izan be, Manu Arregi berari esker, oinati aldian, oindala urte batzupe, on ginen, hor gora begira. Txantxikua estratosferara bialdu zinuta entxomin, bai, argi eta garbi. Bai, 4 urte ja badi, esperientzia antatik, edertu urtzen zen esperientzia bat, hortxe bertan iruixetan ikusten gabit, zelan oinatitik bertatik estratosferarako bidia hartu zaben txantxiku famatuak, eta aurreratu duzku, Manu Arregi berak, bergaran esperientzia antzeko bat errepikatzeko asmoa daukiela, txantxikua ez, seguramente zer, Vitoria Natxo bialduko dabie, ondio ez dakigu. Edo Tolstoi eta Reyerma, goizan bezkertuko dago eta. Edo Elu Jarnaiak, edo Euskalo Zintzuk. Wolframio zatitxo bat. Hori da, zeratik ez? Aukeran badako gauza asko, Jokin. Zalantza barik. Jokin, eskerrik asko gai benetan interesgarri hau ekartzearren, eta hoxe, udaberri partian, hor maiatzen inguruan eukiko berrez be honen berri. Seguro baietz. Jokin, eskerrik asko eta aste buruan. Zuri txomin.